Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur, Utxun taldeko kidetako bat dugu gurekin, Mikel Urrutia. Berak kontatuko digu nola sortu zuten Utxun taldea eta pixka bat gehiago txalapartari buruz. Zenik behintzat, ezer gutxi dakit. Ongi etorri, Mikel. Mila esker. Utxun taldeko kidetako bat, ez? Bestea, hori da, ezin da etorri. Norbetek asmatu nahi dut zergatik, asmatuko du. Zer moduz, ondo? Ongi, bai. Bueno, izan ditugu garaio beak, baina, ongi, ezin kexatu. Izan ditugu garaio beak, bai. Horein gaude hor, saiatzen ez, normaltasun berri hori berreskuratzen, eta... Bai, guretzako ere bai asko aldatzen da negua edo uda. Bale. Bai, orduan ez du zer ikusi, behintzat azkenik urtetan, asko aldatzen zaigu ekainetik urrira edo azarotik maiatzera. Osea, nolabait oso ezberdina dire. Eta hori zer dela eta, txalapartarekin lotuta dagoen zerbaitekin edo ikuskizunak normalean udaran eskatzen dituztelako? Bai, horregatik. Batez ere, neguan ere egiten ditugu gauzak, negua esaten dudanean, esan nahi dut... Udazkena negua, ez? Negua eta udaberria igual ere bai. Orduan batzuk ateratzen zaizkigu, baina gehienak lan potentena izaten da udan. Osea, ekainetik iraiera edo urrira, inkluso. Horregatik. Orduan nik igual lagunei esaten diet, hemen neguko lanetan. Eta neguko lanetan izan daitezke asko. Oso ezberdin, baina asko. Eta adibidez udan, ez bada derrigorrezkoa ez dugu ensaiatzen. Saiatzen gara dena ensaiatzen maiatz arte, gero udan nolabait bakarrikan... Emanaldiak edo emateko, ez? Hori da. Eta neguko lan horiek aipatu pixka bat, azkenean, batzutan ez, artistekin hitz egiten gaudenean, ez dugu ikusten beste aldean edo atzekaldean dagoen lan guzti eta handi hori, ez? Bai, asako. Adibidez, ordenagailuko kontuak, publizitatea egiten, korreoak bidali, nolabait emanaldia bilatzeko. Hori alde batetik gero, igual udan ikusten dugun apurtu zegula zerbait edo zerbait ari dela esgastatzen edo ez dakize materiala berritu behar den, neguan. Guk adibidez askotan egiten dugu marketeria. Marketeria horri ditzen diogu kabaietea. Kabaieten goiko partea, goma espuma, apurtu da, horren beste sartu atera furgonetatik apurtzen da, eta hau egin behar dugu, baina usten dugu negurako. Gero sorkuntzak, bai atera nahi dut joaldi mitika hau, kanta ezagun hau, harriekin. Venga, partitura jetxi internetetik, txalapartaren partiturara pasatu, ikasi, barneratu, eta orduan ja, prez egongo da, udan jotzeko. Gero kolaborazioak edo, igual esaten badigute, en plan udan, aizue, sartuko duzu txalaparta tema honetan, igual udan normalean ezin dugu, baina orduan usten dugu negurako. Oporrak ere bai, aprobetxatzen du neguan, eta ez da gaiago beruratzen, baina badire pila bat. Eta guzti hori egiten duzu zuek bion artean? Bai. Guztia? Bai, dena. Hori, inkluso txalaparta afinatu behar badugu, guk afinatzen dugu, bai egurrak, bai harriak, eta bidona desgastatu da, erosi behar da beste bat, Leroy Merrinera edo olako ferreteria batera, eta erosten dugu. Eta gero, artista guztioi gustatzen ez zaiguna da, nolabait, saltzea. Eta hori ere... Claro, komerzializazio hori, ez? Bai. Eta, onreko eta txarrerako, txarra gara saltzen, gu hona gara txalaparta jotzen, baina saltzen ez. Orduan, ez dugu egin beharko zen bezala, baina, saiatzen gara behintzat. Gero gehienek ez dut erantzuten, justo eski aste honetan egon naiz, korreo bidaltzen. Deika, ez? Bai, batez ere igual korreo bidaltzen, igual urrengo pausua deitzea, baina, bai. Hori frustrantea izan daiteke, ez? Bai, pixkat bai. Zer, zure lanean ez, baduzu hor jarri duzu hor maitasuna,
zuretzat garrantzitsua da, ez? Baina, karo, gero saltzerakoan, ez? Nola erakutsi maitasun guzti hori, eta... Hori da. Osa, onartzen dugu, artista asko garela, eta gainera disiplina pila bat, eta orduan, kultur teknikari batek, aukeratu beharko du, zer ekarri, baina igual batzutan falta botatzen dut, en plan, eskerrik asko jaso dut. Jasota, ni esker, hori igual batzutan, milaka korreoa jasotzen dituzte, baina, ez dakizu, irakurri duen, ez duen irakurri, interesgarria iruditu zaion, edo ez, feedbacken bat, igual baita ere, ez? Bai. Eta gero, beste puntua, niri batzutan igual amorro ematen dit, claro, badire distribuidorak, adibidez. Gu baitugu hainbat emanaldiak, hainbat, emanaldi edo, emanaldi ikuskizunak, eta Urbasa ikuskizunan distribuidora batek eramaten digu, Bilbon eta Santander kokatua dagoena, eta berak oso ongi egiten du bere lana, bai? Eta guk ere bai. Zer ikusten dugu, haiek egite dutela haien lana, primeran, baino esan nahi dut, badirudi, ez dakit kriston poterea duten edo, baino udaletxe baten gana iristen bada distribuidora bat, hainbat bere katalogan, hainbat produktuekin, ez dakit edo kasu gehiago egiten zaien, edo adibidez, Urbasarekin, Euskadin, oso toki askotan egon gara, gure hainbat ikuskizunetan egon ez garena. Eta hori esaten du, hori zergatik ez gara utxunekin Laudiora joan, edo Artziniega joan, distribuidora batek eramaten gaituelako. Edo, igual udaletxe batzuetan, bakarrikan, distribuidora batek eramaten dituen ikuskizunak erosten dituelako. Takitu ulertu? Bai. Ulertzen da oso argita garbi eta gainera, hori hitz egin dugu askotan hemen etorri diren artistekin, eta badirudi hori gertatzen dela, eta gainera zaila izan daitekela gehien bat baita ere hasten ari diren talde horientzat, ez? Hori da. Ze zuek baduzue izen handiago bat, edo badarmazue esperientzia, ez? Urte pilo bat. Eta, baina hasi berriak direnentzat, ez baldin bada zaituzte ezagutzen, Bai, horrendikan zailagoa, haientzako bai. Eta nola sortu zen ideia utxun sortzeko edo, zuen taldea, zuen bion arteko talde hori sortzeko edo? Sortu zen, utxunek 10 urte bete ditu, aurten gutxi gora bera. Zorionak. Bai, baina sortu zen nolabait edo ideia hasi zen nola sukaldatzen aurretik. Hasiera batean 3 ginen, Simon gurekin zegoen, eta Simon egon zen utxunen 2015 arte, 2016 arte, gero utzi behar izan zuen taldea. Eta nola sortu zen, aurreko urteetan ikusten genuen txalapartarekin gauza asko egin zitezkela, profesionalak, bai? Nik izan ditut beste bikoteak, Simonek izan zituen bere bikoteak, Anai Lleida zegoen, eta Lleidan sortu zuen bere txalaparta taldea, eta Katalunia osoan egiten zituzten kontzertuak. Baina hori, bakoitza bere taldea, bai? Ni Rotxan, Simon Uarten eta Anai Lleidan. Eta, nolabait, gure inguruan zirenak, nola esan, ez zuten, ez ziren gu bezain eroak txalapartarekin. Igual profesionalki ez zuten hainbesterako... Bai, igual gustatzen zitzaien jotzea, baina en plan gehiago eskatzen genienean, ez. Orduan ja hasi ginen Simon Joi modu batean edo. Bai, hori da. Eta guk ikusten genuen, ez gauza asko egin altzirela, ez bakarrik txalaparta joaldi bat, baizik eta beste musika tresnekin nahaztea, edo beste disziplina ezberdinekin nahaztea, edo, hainbat eta hainbat gauza, no? Eta, hasi ginen, nolabait patuak elkartu gintuen Simon, Anai eta Irurok, eta horrela sortu genuen. Eta gero, utxun sortu bezain laster, ikusten genuen nola gizartean, gizarteak txalaparta ezagutzen zuela, baina ez bere historia. Hori baita ere, galtu behar nizun, ez? Azkenean, inkognita handi bat da, ez? Edo, gehiengoentzat. Bai, egon gintezke hemen aste bat horri egiten. Gutxiago daukagu, baina. Baina, orduan, egin genuen lehenengo ikuskizuna izan zen nolabait txalapartaren historia kontatzen duena. Baina txalapartaren historia azkeneko 70 urtetako historia. Orduan, ez gara 50 hamarkadetik atzera joango, zeren,
Pues bai teoria potentena edo pisu gehiago duena da sagardo gintzari lotzen dena. Bai, txalaparta jotzen zela, pues, sagardoa prest zegoenean, baserrietan, eta orduan sagarra jotzen zen, eta orduan sagarra patxa hori estutzeko erabiltzen ziren egur puska batzuk, eta orduan egurra jartzerakoan entzuten zuten ze egurrak ateratzen zuen soinu politena. Egur hori hartu eta teilatuan utzi lehortzen, eta ja sagardoa prest zegoenean orduan ateratzen zuten egur hori ja berez lehortuta eta jotzen zuten. Eta orduan lotzen zen horrekin. Baina badire beste teoria batzuk, adibidez, txalaparta jotzen zela arimari laguntzeko joateko hemendik ez dakigu nora. Hori beste teoria. Gero zaldiaren teoria ere dago, esaten zuten txalaparta nolabait imitatu nahi duela zaldiaren hankak. Irrintzi zaldiaren oihua, espata dantzan, dantzariak hanka igotzen duenean, zaldiaren altzatzen direnean, txalaparta, nola lau makil diren, eta gero txalapartaren lehenengo kolpe mitikoena txakun, teoria horrek esaten du, imitatzen zuela zaldiaren paso trotea. Trotea, ez paso, ez galope, baizik eta trotea. Ostras! Baina teoria potentena eta berez jasota dagoena... Sagardoarena. Bai. Zeren Beltran anaiek eta Artzea anaiek aurkitu edo topatu zituzten Zuaznabar eta Goikotxe anaiak, bai Gipuzkoan, Lasarten eta Astigarragan, eta orduan aitatxi horiek esan zien, kontatu zien dena, historia hau dena. Hori nolabait hau bai idatzita dago. Haiek lehenengo eskutik kontatu digutelako. Interesgarria. Bai. Eta zuek, honi buruz baita ere, ikerkuntzak egiten dituzue zuen musika sortzeko baita ere, horrekin beti lotzen dituzue gauzak? Historiarekin? Bai. Ez, historiarekin ez. Historia uzten dugu historiarentzako eta antropologoentzako. Adibidez, hasieran esan duzu ez, lehenengo ikuskizun hori, bai egiten zenutela lotuta, horrekin lotuta ez? Bai, baina, gizarteak ikusi duena kalean da, 3-4 egur eta bi txalapartari. Baina gehienek ez dakite lehenengo txalaparta, lehenengo esan nahi dut, 60. hamarkadakoa, adibidez. Bazen hol bakarra eta askoz basuago. Edo jendeak ez daki bakarrik 4 edo 6 txalapartari gelditzen zirela, 60. hamarkadan. Hori jendeak ez daki, eta hori kontatzen dugu ikuskizunan. Eta nortzuk izan ziren aitatxi horiek ezagutu zituztenak, Beltran anaiak eta Artzea anaiak. Nolabait, haiei esker, bai aitatxiei esker, baina haiei esker ezagutzen dugu txalaparta. Zeren, Beltranek eraman zuen bere bidea, eta txalaparta nolabait bide musikalagoa, esan dezaket, igual, kakotxen artean, eta Artze eta Jose Anton eta Jesus Arte eraman zuten txalaparta beste modu batetik, baina nolabait haiei esker. Eta gero ja 80. hamarkadan sortu ziren txalapartari gehiago. Eta gero hasieran esaten duenean esan nahi dut 60. hamarkada gutxora dela. Hasieran bakarrik egurra zen. Gero ja 80. hamarkada hasi ziren harriak eta harriak, burdina, plastikoa. Plastikoa, claro. Hori da. Bai. Gizartearekin bat, ez? Dijo txalaparta. Hori da, bai. Eta gero 80. hamarkada txalaparta finatua, eta bar. Hori dena kontatzen dugu ikuskizunean. Baina ez zein den teoria hoberena edo txalaparta ezaguna zela 18. mendean ez, hori ez. Hori utziko diogu, Beltranek egin du bere ikerketa, bai. Galdakako argibelu, EUBak egin du ere bai oso ikerketa polita, eta oso ikerketa polita, etorri zen Txalaroara aurkeztera, eta oso interesgarria, eta uste dut dagoeneko ja erakusten hitzaldietan eta. Oso potentea, baina ez dut hitz egin. Nahi duenarentzat, irakurtzeko eta informazioa bilatzeko. Argibel EUBa, hori da. Eta nire ignorantziatik, harritzen hauena da, nola afinatu dezakezun txalaparta bat, azkenean, nola afinatu dezakezun egurra. Edo, harriak, edo... Motosierrekin afinatzen dugu. Motosierra batekin? Bai. Egurrak,
A ber, noazten dut nik, hau. Luzea, baldin bada luzea eta estua, Vale. ematen diguna da grabea. Vale, Eta egurra txikia eta lodia agudoa. vale. Nola bat, igual, gutxien afektatzen duena da zabalera. Orduan, luzera eta lodiera. Vale. Orduan, pues, neurri arau horiekin, pues, bueno, pues, probak egite dituzu. Gero, afinadore batekin, kontua da, igual, egurrak afinatzeko, afinadore normal batek, gitarra baten afinadoreak ez du asko funtzionatzen. Claro. Guk erabiltzen dugu programa bat, onda sartzen direla ordenagailura, gero ordenagailura ikusten dugu zein den frekuentzia altuena, eta segun ze hertziotan dagoen, pues, orduan, ari da hurbiltzen lara. Pues venga, pues guazen labilatzera. Vale. Orduan, guretzako askoz errezagoa da luzera mostea eta ez zabalera. Ze Vale. luzera egiten duzu hau, Eta listo, eta gara mosten zabalera. daian nahi duzuna, baina zabalera kendu behar duzu dena. Orduan, bueno, hasieran bai guk egiten genituen dena, eta azkenik urtetan egiten dugu guk gehiena, eta gero eramaten dugu arotza bati, Ja, zehatz mehatzia. hori da, osea, gu berarekin, baina, bueno, pues, hau kentzeko pues, asko zer errezagoa, Claro. eta azkarragoa egiten da makina profesional batekin, eta ez lokalan ditugun tresnekin. Claro. Bai. Eta gero harriak gutxi gora era berdin, baina pues, nolabait volumen askoz gutxiago da, kendu behar dena, baina sortzen du askoz kea gehiago eta zikinkirea gehiago. Vale. Pues, elibide bazala Betaurrekoekin. betaurrekoekin, maskarekin, bai, apiskot. Bai. Eta ja, plastikoa hori bai afinatzeko nola... Guk ez dugu plastikoa afinatu. Ah, vale. Ez, guk plastikoa erabiltzen ditugu bidoi haundi batzuk, Vale. baratzetan erabiltzen direnak, horiek erabiltzen dugu nolabait garrabe bezala. Urdin horietako, vale? Bai. Hasieran duela 15 urte, en plan urdina baino txikiagoak, eta orain handiak. Vale. XXL, horiek. Eta zuek lortzen dituzue material guztiak? Zuek joaten zarete material bila eta... Bai, azkenek urtetan erosten ditugu, baina lehen, esan nahi dut utxun baino lehenago, pues igual, etxera itxi, eta haizu ikusi dut, olea, kontenore baten ondoan, egur batzuk botata, eta ratxadean furgonetarekin tartu. Baina azkenek urtetan, bai, joaten gara karpinteria batera, eta erosten ditugu. Eta gero harria joaten gara Frantziako uarte batera hartzera. Ah, baitu? Bai. Harri, espreski harri horiek. Gero burdina, pues, bueno, eros daitezke dozein tokian, eta, bueno, pues, bidonak ere bai. Bueno, ez ditugu lehenengo bat erosi genuen, lehenengo biak aurkitu, eta hirugarrena hartu, non baitetik. Hartu. Eta zein den pixka bat zuen historioa, ez? Ze azkenean hori, hasi gara ez, elkartu zinetela, baina gero nola joan zineten lantzen zuen ideia hori, edo nola lortu zenuten ba ideia, amankomuneko ideia bat sortzea, baita ere imaginatzen du filosofia batekin, ez? Ze azkenean, pues ez da lanbide arrunt baten, ez? Nagusi bat, langile batzuk, ez azkenean zuek elkartu eta... Bai, hasieran igual, hiruok edo konpaginatzen genuen utxuneko lanak, beste lan batzuekin, nik eskola batean lehenengo jantokian. Vale. Gero, pues, urtea pasazirenean, pues, bueno, ikusten genuen utxune gehiago eskatzen zidala eta ikastola utzi nuen. Eta, pues, nola, pues, hasieran, bueno, beti sartu izan ditugu ordu pila bat, baina hasieran, ba, bueno, ordu pila sartu, batez ere zentratu ginen Txalaparta hutsa izeneko kontzertu didaktiko horretan, kontatzen dugunan Txalapartaren historia. Eta gero, poliki guztu genuen, ba, bueno, pues, ikuskizun horrekin, gero beti ere hobekuntzak ematen, eta gero, pues, Atarrabiko abes batzak esaten zigun kolaborazio bat egiteko. Vale. Eta bi kanta hauek, pues venga, guazen lantzera bi kanta hauek. Gero, Txantrako rap talde batek esaten zigun. Nolabait, poliki, osea, gutxitan esan dugu ezetz esan, edo zein proposamenari. Beti, benga, baietz. Orduan, baitu alde honak, alde txarrak izan diteke, usten dituzu zure lan batzuk, eta zentratzen gara kolaborazio honetan. Gero ja bukatzen direnean, berriro zentratzen zara honetan. Eta horrela nolabait izan dire lehenengo urteak, eta gero poliki, nolabait, egiten zu zure tokia, kalean, estenatokian, jendea pixka gehiago ezagutzen zaitu, eta orduan, nolabait gehiago nahi dute Txalaparta. Eta gehiago nahi dute Txalaparta horretan, gurekin kontatzen dute askotan. Orduan, kolaborazio pila bat egin ditugu, asako, bai.
Gero bapatean enteratu ginen, egin behar zela casting bat, eskatzen zituzte Euskal Herriko musika tresna erotzen zituztenak, eta joan ginen anaita biok, 2015ean, eta orduan horrela hartu gintuzten zirko antzerki ikuskizun baterako. Orduan horrekin egon ginen Asako bizpairu urtez, lurrak deitzen zen. Eta egin zela gira moduko bat, eta ja potenteago. Horrekin egon ginen Europan, Espainian, Frantzian ere bai desente, Kataluniara askota jote ginen, bai. Eta gero, guk askota zatu dugu, pikatzen. Osa, gu bai ditugu gure emanaldiak, gure ikuskizunak, gaur egun 3 dira, baino kolaborazio potenteak. Abiez Mielotxin folk taldeak, haiek badute haien ikuskizuna, baino ikuskizun baterako batzutan kontatzen dute gurekin. Orduan, segun nor deitzen dieten, aizue, utxun, bolo honetara zuekin. Venga, primeran. Horrela egiten gabiltza, eta orain estrenatu genuen Marta Juaniz aktorearekin, Bodas de Sangre, eta estrenatu genuen urrian, okerrez banabil, urrian, eta pasen ostiral honetan izan genuen emanaldia haiekin, badugu beste bat otsailan eta beste bat martxoan. Gu berez oso gutxi jotzen dugu, gutxi agertzen gara, baina bada kolaborazio bat. Bai. Eta gauza alde batetik baditugu gure emanaldiak, nolabait gehiago postatzen dugu horietan, baina kolaborazio desente. Zer izan da horien artean edo ez garrantzitsuena, baina horrela ezakit interesgarriena edo beresiena edo... Ikuskizunetatik diozu? Bai. Nik esango nuke txalaparta hutsa, guk erditu dugulako. Eta zieran... Oraindik jarraitzen dugu emanaldi hori egiten, 10 urte ondoren. Ostras! Bai, inkluso 11 zeren. Zaretaz pertzen? Ez, eta publikoak ere ez, eta hori importantena. Ez. Ez eren aldaketak egin ditugu, baino, bai. Ezke hala ere, nola esan dizut hasieran ikusten genuen behar hori, gizarteak oraindik ez du jakin txalapartaren historia, gertuko historia, oraindik berdin. Txalaparta, jendeak ikustu txalaparta, baino ikuskizunean kontatzen diozunean nortzuk gelditzen ziren eta ze aldaketak izan duen bukaeran zoriontzen gaituzte. Ze ongi, musikaz disfrutatzea gain ikasi dugu. Eta orduan, niretzako ikuskizun, nola esan duzu, Bai, bereziena hori izan diteke. Baina egia esan, gehien mugitu gaituena edo urrunena eraman gaituena izan da lurrak. Bai, hori... Dena ipatu duzun, gira egon ziete hori. Bai, horrekin, bapatean pasa ginen gure lokaletik, anaita bio pasa ginen gure lokal txikitatik, bapatean Bilbora residentzia artistiko batera, eta kobratzen genuen ensaioak inkluso. Ensaioak inkluso? Hori guretzako izan zen iraultza. Bai, izan zen brutal. Bapatean ensaioa kobratu, gero estrenoa, bai, hori lan hori izan zen oso potente eta oso profesionala, bi zuzendari genituen, bestaldetik produktora, 9 pertsona eszenan, hori izan zen oso potentea. Eta gero horrekin asko ikasi genuen, nolabait jendeak ere ezagutu, eta ikusten duzun horrekin eramaten duzun oso ongi, horrekin ezain ongi, eta erabaki genuen urbasa egitea hortzirekin. Hortzik ere parte hartzen zuen lurraken, eta orduan, hainbat bidaia furgoneta elkarrekin... Hortzik da beste txalapartari bat? Ez, hortzik da akrobata. Bale. Hortzik da kosta. Bai, Gasteiztarra da. Bai. Eta berarekin, ordu pila bat konpartitu furgonetan, emanaldietan, eta ikusten genuen alde batetik artistikoki gauza asko egin zitezkela txalaparta eta akrobazia, zen lurrak berez hori zen, musikari gehiago eta aktore gehiago eta akrobata gehiago, baina orduan erabaki genuen, venga saiatuko gara zerbait egiten gu 3, eta sartu ginen urbasaren produkzioarekin, eta justo estrenatu genuen pandemia baino lehenago. Justo, konfinatu bagintuzten martxoaren 16an uste dut, martxoaren 12an estrenatu genuen. Izan zen, brutal. Eta gero egin zenuten, azkenean hori, bertan bera geratu zen, imaginatzen dut, Gero, bapatean bagenituen hainbat emanaldi, bai urbasarekin, bai gure emanaldekin, guztiak bertan bera, gero guk kriston suerte izan genuen, zeren hasi ziren konfinatu gintuzten 2 hilabete, gero beste 2 hilabete, eta segien berriro, udara udara zetorren ez, zuentzat ere... Hori da,
momentu potentena, Momentu ona. karo, momentu horretan Konfirmenduaren ostean? ez, konfinatu gintuztenean, anaita biok esaten genuen, aizu, uda honetan, prestatu motxila zen, ez dugu dius lan egin behar, uste genuen, dena gelditu behar zela, bai. Eta, bueno, hainbat artistentzako gola izan zen, guretzako ez, gu kriston surta esan dugu, beti esaten dut, eta ez, hasi ziren emanaldi pila bat ateratzen, batez ere uztaila eta abuztua, eta lan egin genuen asko. Claro, gainera zuek ere igual kalean lan egiten duzunez gehien bat hori baita ere, Hori da. momentu horretan zeren Hori da. eskatzen zutena, ez? Hori da. Leku itxietan ez egotea, orduan zuentzat igual hori. Bai, kalean, gero gurekin jendeak ez du dantzatzen, Hori da. eserita, segurtasun distantzia, Neurri guztiekin. hori dena. Adibidez, Bilbon bagenuen bat itxita, Vale. hori konfinatu baino lehen. Vale. Ja bagenekien Bilbon jo behar genuela, Urbasarekin. Batean konfinamendua, eta nola jaiak ez diren egon, aste nagusia, bat emanaldi hori bihurtu zen 5 emanaldietara. Orduan, udalak egin zuen, nola ez dago aste nagusia, pues nolabait inbertitu behar dugu diru guztia auzoetan. Bale, orduan, auzo ezberrietan Hori jotzen da, duten. hori egin genuen, hori izan zen, pues bueno, Ze guai. polita, gainera oso gertukoa baita ere, ez? Bai. Orduan, zentzu askotan, gizurra dirudi, baina, bueno, zentzu askotan suerte izan dugu horrekin ere, bai. Eta 2021 bat ere, bai. Udan, zen, igual oraindik ez dira festak egin, orduan, udaletxeen jaietarako duten diru laguntza aurrekontua jarri dute kaleko ikuskizunetan. Bueno, eta horrela, momentuz, bai. Bueno, behintzat, positibo. Bai. Positibo ez COVID positibo, baizik eta positibo. Baino, bai, orain alde txarra, bai uste dugu, askok, igual benetan krisia etorriko dela orain. Gero ez, bai. Gero, ez dakigu noiz, orain 2022ko udan, edo ez dakigu noiz, baino, bai. Orduan, bueno, momentuz guazten disfrutatzera, eta gerokoa. Bai. Eta gero baita ere, kuriositate daukat, nola atzerrian jozen utenean, nola hartzen zuen jendeak txalapartaren kontu guzti hori, ez? Azkenean hemen, nahiz eta pixkat ignoranteak izan, igual bai gertuago daukagu edo txikitatik ezaguna dugu, baina, karo, ez, atzerrian? Bai, pues hasieran harridura. Harritzen dire pila bat, ikusten dutenean bi pertsona, musika tresna jotzen, eta gero jotzeko moduare, bai. Bi pertsona zutik eta bi makilekin, eta zerbait kolpatzen. Claro. Harritzen dira, baina gustatzen zaie pila bat, bai. Oso ezberdina dira ere bai egurrak eta harriak, orduan, bueno, igual batzuentzako gustatzen zaie, bueno, hemen ere bai, gustatzen zaie gehiago egurrak, pues nolabait igual modu basatiago hori, beste batzuentzako igual harria, baino, bai, atzerrian oso ongi, bai. Eta berez ez duzu ez partiturarik ez ezer, ez? Osa, nola? Bai, dugu. Baduzue? Bai, Juan Mari Beltranek aspaldi asmatu zuen txalapartarien dako partitura mota bat, eta bada marra bat, eta goian apuntatzen dira txalapartari baten kolpeak, eta behan besteak. Bestearena, bale. Horrela, bapatean begiratu, eta ikusten dut, ni baldin banaiz goikoa, ikusten dut nire goiko kolpeak. Bale. Zeren partitura normalak badaudena elkarrekin. Hori da. Eta segituan, noski, ala izan behar zen. Baina, eta orduan, partitura normal batean, bestela egon behar naiz ikusten norden aneirena eta ze kolpe diren nireak. Eta orduan, modu honetan, biztazo batean ikusten dut, bale. Zuzentratzen zara zurean, ez? Hori da, bai. Eta orduan guk egiten duguna da partitura normal bat hartu eta txalapartara pasatu. Bale. Eta orduan ja, txalapartaren partiturarekin ja ensaiatzen dugu. Hola egiten dugu. Eta zer da txalapartaren gauzarik politena zuretzat, edo zer da harrapatzen zaituen hori, ez? Azkenean, zu argi ikusi zenuen ez, txalapartarekin egin dezakegu gauza pilo bat, profesionalizatu dezakegu, ez? Azkenean, zer da grina hori, edo zer pizten dizu grina hori? Bai, alde batetik, artista guztientzako bezala, oholtzara egotzea. Bale? Hora, oholtzara entzutean jende nola ari den sartzen aretora, eta zukola teloiaren atzekaldea ikusten duzu esertzen, eta momentu horretan oso magikoa da, oso polita, bai, justo aurreko minutuak, hori oso polita da, eta oholtzara egotzea, eta gero txaloa jasotzea, hori ezin da oso ongi azaldu hitzekin, hori oso polita da.
Gero, txalaparta badu trance puntu bat. Vale. Bai, ari zara movida bat sentitzen, baina ez zu bakarrik, konpartitzen beste pertsona batekin, momentuan. Orduan, edozein aldaketa momentu oro zerbait eragiten dute. Vale. Igual ni ari nahi sentitzen modu batean eta bestea beste modu batean. Igual beste ari da pentsatzen gero zer egin behar duen afaltzeko. Bai, hori izan diteke. Baina gehienetan biak, bueno, igual ez bide berdinetik, baina bai. Konektatuta zaudete. Bai. Orduan, sentimendu hori jotzen duzunean oso guai dago. Oso guai zen. Zuzeneko konexio momentu hori, ez? Magia edo hori. Bai, zen igual nik egiteko aldaketa hau niri eragingo dit, baina besteari ere bai. Claro, eta erne egon behar da, ez? Hor, zurekin. Hori gehienetan improvisazio saiotan, baina ere bai itxita daudenean, oso itxita daude, orduan bakiz zer egin behar duan, ze kolpe eman behar dituan, zeintzu fuerteago, zeintzu suabeagoak, baina batean jotzen badut kolpe bat normalean ez dagoena partituran, ostia, besteari esango du, baina guai dago mantentzea freskura hori. Eta oso ezberdina improvisatzea edo partitura bat jotzea, berdin zai partitura idatzita edo lehengo partitura, gure lehengo partitura bat ziren, hasiko gara gol batean, suabe, gero egoko dugu abiadura, gero abiadura egotzen duguna, pasatzen dugu bigarren eta hirugarren oloetara, jolasten dugu pixkat, gero berriro jetxiko dugu abiadura, hori ere txalaparta partitura bat da. Oso abstraktua, baina bueno. Ez dakiz ere esaten nintzen, baina bueno, berdin da. Bueno, ari ginen hitz egiten nola zure aldaketak baduen eragina bestean. Hori da. Eta gero, lehenago galdetu dizutea partitura bat dagoen edo ez, ez? Bai. Eta gero izara esplikatzen, hori nola bai duzuela partitura berez partitura bat, baina baita ere daukazuela gauza bat pentsatuta edo, ez? Zer egin hori da. zuen artean. Baina batzutan hori apurtzen dela, ez? Hori da. Gero, segun ze ikuskizunetan gaude, adibidez Urbasan, baditugu gure, ez dakit zei, zazpi joaldiak egin ditugun, gehienak itxita daude eta modu honetan egin behar dire, baina beti badago bere tokia, edo improvisatzeko, edo, bueno, beti badago tartetxo bat, bai, jolasteko, bai. Eta hola, Interesgarria, ze, eske, bueno, ari nahi zaldetzen, ze arte eszenikoak sos daukago hemen, ze azkenean, izan da, bizi izan dugu momentuagatik, eta nola, azkenean, larrialdi puntu bat egon denez artean, eta artista askorentzat. Baina orain ari gara galdetzen ze jarriko zenuke, ez? Arte eszenikoak zer? Eta aurreko gonbidatuak esan zuen arte eszenikoak bizirik egon behar dira. Eta zen, esaten ari zinenaren arira, ez? Zuzenekotasun hori edo momentuan gertatzen diren gauza horiek, ez? Bizi behar ditugula eta erne egon behar gara eta horrekin disfrutatu. Eta zu zer jarriko zenuke, arte eszenikoak zer? Nik zaindu jarriko nuke. Zaindu, hitz polita, zaintza, bale? Zaindu eta ez kaletik ikusita, baizik eta instituzionaletatik ikusita. Adibidez, ni beti, azkeniko batetan, askotan dugu ahoetan edo buruan, Frantzian dagoen intermitentz. Bale, bai. Askotan hitz egin du baita ere Platontan. Bada, nola hasieran kontatu dizut ze ezberdina diren negua edo uda, Frantzian dutena da. Ez dakit ze asmea zenbat kontratua izan behar duten emanaldi kontratuak. Bai, emanaldi minimo batzuk, ez urtean zehar. Eta hori lortzen badituzte, gero badute paro moduko bat, langabezi moduko bat, kobratzen neguan. Eta gure zer gertatzen zaigu, guri behintzak, gure adibidean, gu bezala asko, udan batez ere lan egiten dugu, baina gero iristen da azarotik maiatzera ez ditugula emanaldirik. Orduan, oso polita izango zen eta benetan mantentzeko eta zaintzeko arte eszenikoak nolabait dirulaguntza moduko bat. Ez dakit intermitentz bezala edo dirulaguntza moduko bat. Orain COVID-arekin gertatu da eta gure gertatu zitzaigun duela gutxi. Batek hartu zuen COVID-a eta gehienek badute bere baja, guk ez badugu jotzen, aktore batek ez badu antzesten, ez du kobratzen. Eta hori ez da posible izan, hori ez dago bat ere zainduta galde horretan. Eta hori eragiten duena da, azkenean jendea ez dela ausartzen
artean sartzera, ez? Edo sortzera, edo bueno, pues piztinera pixka bat hor botatzera, ez? Azkenean. Eta askotan botatzen gara artea delako eta benetan maitatzen dugulako egiten duguna. Bestela, han bihotza ezen egongo ez bazen, akabo. Osea, gauza gerdia baina gutxiago egingo ziren. Bai, baina gero horrek dakar beste aldea baita ere, ez? Hitz egiten duguna ere askotan, ez? Nola, karo, gero azkenean lan egiteko bizi edo bizi lan egiteko azkenean artean hori nahazten da, ez? Ze azkenean zure bizitza bihurtzen da asko maite duzulako, baina baita ere galdetzen duzu zure burira, ostras, eske ezin dut bereizi, ez? Ni bizitza lanagatik, ze azkenean... Eta gero, guri batzutan, askotan, negu guztietan sortzen zaigu incertidumbre hori esaten du guztia, eta uda honetan izango ditugu emanaldiak. Zen ez badaude, ez dugu kobratzen. Eta akabo. Orduan, beti incertidumbre hori sortzen zaigu, eta hoste, nola izango da urten, pues berez teoriak esaten du izan behar dela iaz, minimo iaz bezala, edo pixkat emanaldi gutxiago, baina berez izan beharko zen bezala. Osea, berdina, baina inoiz ez dakizu. Emanaldiak hasten dira ateratzen, eta batez ere orain COVID-arekin, hasten dire programatzen denbora gutxiagorekin. Orduan, incertidumbre hori alde batetik, gero, hori, joaten zara antzerki bat ikustera, eta ez du da, ze polita. Guai, igual 15 euro igual gehiago iruditzen zitzaidan, no? Igual entzuten duzu. Jode, pues igual publikoak ere, ez dakit, pentsatu beharko luke, ze lan horren atzean zenbat dagoen. Eta nola askotan egiten diren emanaldia baino ondoren... Kolokio moduko batzu. Kolokia. Hori oso polita daude, jendeari asaltzen diozulako zenbat denbora, noiz hasi zinen ideio honekin. Noiz zenbat hilabete eman duzuela residentzia artistikoa, non egon zara, zenbat denbora hartu duzu zuzendaria edo ez. Gauza guzti horiek normalean ez dira kontatzen, eta, ez dakit, uste dut ere bai. Bai, eta ikastolan ere ez ditugu ikasten, ez? Ez daude arte estenikoekin lotutako asignaturalik ia, ez? Musika dago, bai, baina, ordu gutxi, eta... Hori mago, lagun baten lan egiten du, nola da, batxiller artistikoa. Bale, baina batxillergoan, aukeratu behar duzu, arte estenikotako batxillergoa, bai, alaitzen dago, eta gero erderaz Plaza de la Cruzen. Mira, hori ez nekien. Hori orain, hori nire garaian ez dagoen. Ez. Duela gutxi, bai. Orduan, bueno, pues hori, COVID edo ez de COVID, batean bat gasotzen bada edo zerbait gertatzen bada, normalean igual egiten dena da emanaldia atzeratu. Baina eske galtzen da pila bat. Ez bada emanaldia egiten ez duzu kobratzen, eta adibidez, supermerkatu batean lan egiten duen batek bat gaizotzen bada, orduan badu bere baja. Claro. Bai, zaindu, bai. Ideia polita iruditzen zait, eta urrengoak zer dioen. Eta gero badaki baita ere karri duzula zertxo bait, guri erakusteko, ez? Nahi baduzu hartu dezakezu. Igual moztu beharko dugu hemen Teresa, ze joan behar da hartzera. Bai. Ze orduan dena, baina igual gehiagi da, diskoa... Nahi duzuna. Hartu nahi duzuna. Gehiagi, zergatik. Pues igual camiseta ez, igual diskoa eta makina, ba? Seguro? Bale. Atera duzu kamiseta berria. Atera duzu kamiseta berria. Venga, pues... Venga, ba. Es que yo que sé, bueno. Bueno, ez du importa. Bale. Jarraitu dezakegu nahi dugunean, ez? Bale. Bakarri dut gure utxun baratzean diskoa, 2018an kaleratu genuena, eta oso konten, eta geroztik egin dugu ikuskizun bat baratzean deitzen dena, eta egiten gabiltza, eszenatokietan eta... Baratzetan ez? Baratzetan ez? Oraindik ez, baina gaur erantzun di Lodosako kulturtenerega esanez egin nahi dituela kontzertu formato txikitan toki berezietan. Karo. Así que igual proposatu dut, hola. Gainera, Iruñen daude baratz urbano horietakoak, ere interesgarria izan liteke, ez? Hori ona eman diazun, bai? Gero makillak, gure makili gabe... Ezin duzu jo. Ez dago txalapartarik. Eta, hori, makillak, guztiok ezagutzen dituguna. Eta gero... Zuek egindako makillak dira? Ez. Ni duela urte pila bat, ibili nintzen Iruñerria guztia torno bat bilatzen. Azkenean, aurkitu nuen, 80 urteak zituen tipo bat Azpeitian,
du goratzen Azpiten Azkoitia, beti Vale, liatzen ditu ja. herri haiek. Eta aurkitu nuen, ez daki nola, eta pues berarekin. Kontua da erosten ditugula pila bat. Erosten Vale, ditugunean, claro. bai, en plan 200 makil, Ostras, eta gero 3 urte berriro, berritzen 3 urte dituzue. barru berriro deitu, eta bai. Vale. Eta bukatzeko, pues nola esan dut, Utsunek 10 urte bete dituela, pues guk oparetu diogu elkarri kamiseta hauek, Ze polita. Utsunen kamisetak. Eta hau da gure partitura. Ah, horrelakoak dira partitura? Bai, Baitu? hau da marra, Justo lehen hitz egin dugu, hori da, bai. marra, eta Eta goiko goikoa makiak eta bekoak zureak. Ah, Eta Utsun ametsak ere iten. Eta hemen, pues, gure atxe. ze ondo. Ze polita. Bai, Ba, hemen utziko ditugu, Vale. platoa hornitzen, oso ongi. eta horrela ja, 32ak hemendik pasatzen zaretenean, izango dugu, hau. A tope, ez A dakit tope. sartuko dituzuen guztiak. bai, aurrekoan sartu genituen. Bai. Ze ongi. Ba, mila esker etortzeagatik, Mikel. Bale, zuei, gonbeiatzagatik. Eta sorte hon proiektu guztietan. Hori da, mila esker. Animo. Hori da, mila esker.